Mundo zabalean grepa feminista internazionalistarekin. Bat egin duzuen milioika emakumei. Zoriokan arrasaten! Lanto egitea erabaki dukune emakua guztioi. Aurtengo martxoaren 8 Euskal Herriko mugimendu feministak bat egin du emakumeok planto aldariarekin. Menpean hartzen eta zapaltzen gaituen sistema kapitalista, arrazista eta heteropatriarkala salatzeko. Gaurko eguna bide luze baten abiapuntua izango da. Bide horretan, aliantza berriak ehuntzen hasi gara, bateratuz eta elkar ezagutu gara, gure borrokak berriz pentsatuz, erresistenzia berriak eraiki ditugu eta baztertzen gaituen mundutik askatuz. Betiere alternatiba feminista bat sortzeko helburuarekin.